2017ko abenduaren 13an. Olentzero maitea, zer modu zaude? Ari altzara urten banatu beharreko opariak prestatzen. Zer moduz astoa? Iaz asteasuko kaleetan kakapila garantak egin zituen. Ea urten txukuna bebiltzen zareten. Bestela aguazila asarretuko zaizue eta multa jartzea asko gustatzen omen zaio. Nik, badaezpada ere, jakinaren gainean jartzen zaituzte. Aurten ere iritsi da abendua. Iritsi da zuri gutuna idazteko garaia. Iaz oparitu zenizkidan errealeko arropak txikiegi geratu zaizkila da. Eta futboleko zapatilak ere behatzak uzkurtuta jantzi behar izaten ditut. Amak beti esaten dit. Zapatile hauek txiki xamarrak dauzkazula iruditzen zait. Baina nik, ez, ama, ondo dauzkat oraindik, esaten diot. Bestela seguru Tolosako lehengusuari pasako dizkiola. Txikiegi dauzkadan arropa eta oinetako guztiekin egiten duen bezala. Eta ez da pentsatu ere. Zuk niri oparitu zenizkidan eta nireak dira. Aurten ere zein opari nahi ditudan esateko idazten ari natzaizu, baina ez horretarako bakarrik. Sekretu bat daukat zuri kontatzeko. Hau izango da asteasun pasako dudan azken negua. Triste nago oso. Triste nago nire lagunekin ezingo udalako berriro egon. Baita itonamonak ez ditudalako egunero ikusiko ere. Baina batez ere, zure opariak berriz jasoko ez ditudalako nago triste. Abendu hasieran alaxe esan zidan amak. Leire, datorren urtearen hasieran estatu batuetara joan behar gara bizitzera. Aitak hango enpresa batean egingo du lan, eta gu ere berarekin joango gara. Seguru estatu batuetan lagun berriak egingo dituzula, eta parke handiak omen daude, eta haietan jolasteko aukera ere izango duzu. Estatu batuetara lanera, oporretara joango gaina ulertuko nuke, baina lanera, aitak esan dit NASA egingo duela lan hemendik aurrera. Nik masa zer den badakit, baina NASA zer ote da hori. Nire aita ezagututa edo zer gauza izan beteke. Nire aita betidanik izan da berezi xamarra, desberdina. Gauetan zerura begira egoten da, eta hala esaten dit. Begira zerura, Leire, ikusten aldituzu hartza ama eta hartza umea. Nik izarrak besterik ez ditut ikusten zeruan. Baina baietz erantzuten diot, ikusten ditudala. Egia esan kezkatuta nago nire aitarekin. Gauza arraroak egiten ditu. Nire osaba guztiek kotxeak azaltzen diren aldizkariak erosten dituzten bitartean, nire aitak espaziontzien eta plater regalarien irudia dituztenak erosten ditu, telebistak piztean ere berdin. Nire osabak futbol partidak ikusten dituzte, eta berak martzianoak agertzen diren programak. Batzuetan ez dut ulertzen nire aita, baina maite dut. Amari ez dizkiot kontatzen aitak egiten dituen gauza xelebreak. Ez dut alferrik eskatu nahi. Amak nahiko lan dauka azken aldian nire galderei erantzuten eta estatu batuetara goazenerako maletak prestatzen. Ura oso desberdina izanagatik, kuleroak eta kantzontziloak berdin behar baitira. Amak esan didanez, hemendik aurrera, Santa Claus delako gizon beizar zuri batek ekarriko omen dizkit gabonetako oparia. Gorriz jantzita ibiltzen omen da Santa Claus, eta trineo baten gainean dabilen bitartean banatzen omen ditu opariak, eta gainera, 8 pasontza omen dauzka bere trineortik tira egiteko. Seguru opari ederrak ekarriko dizkidala. Zuk ere ederrak ekarri zion dizkidazu orain arte, eta hori astozar bat soilik edukita. Seguru Santa Clausek ekarriko didala zuk sekula oparitu ez didazun patinete elektrikoa, baina ez pentsa horregatik haserren nagoenik, errealeko arropa eta Messiren zapatilak ere asko gustatu ez zaizkidan. Eta baita duela 2 urte oparitu zenizkidan Nintendo DS-a eta Peppa Pigen pijama arroxa ere. Hala ere, aurtengoa asteasun pasako dudan azken negua denez, patinete elektrikoa oparitzeko aprobetxa zenezake. Gainera, sekula baino txintxoa portatu nahi zauten. Mukia jateari utzi diot, lurreko goxokiak hartzeari, eta baita amonen lagunei zenbat urte dituzten galdetzeari ere. Olentzero, hau izango da zuri idatziko dizudan azken gutuna. Hemendik aurrera Santa Claus idatzi beharko diotegu berritan. Ez dakit euskaraz idatzita ulertuko didan. Estatu batuetan inglesez hitz egiten omen dute. Baina seguru patinete elektrikoa inglesez ere patinete elektriko esaten dela. Erderaz ere patinete elektriko esaten da eta. Baina nik ara joan aurretik eskerrak eman nahi dizkizut urte guzti hauetan egin dizkidazun opariengatik.
Aurten, gauean, botila oso utziko dizu sukaldeko mahai gainean, eta 2 polboroi partez 4. Aztuko ez zaituen leire. Eta postdata, datozen urteetan niretzako opariren bat baldin badaukazu, Amona Pepiren etxean utzi. Tolosan bizi da, San Francisco kaleko 12. zenbakian. Nere gelako leiotik begiratzen dut zerua, iragarle zait antzara, talde horren ernegua. Erakapuntu beltzak zurian, beren iesaldi urdurian, bidean zenbat legua. Laster da elurra mara-mara, oetik entzen ez den izara, hemen da azken negua. Zenbatu da berri eder, begiratuta atzera, bizitzak ona hoixe du, berriz hasteko aukera. Udagoienen betetasuna, pasioa eta maitasuna, udazkenetan gainbera. Neguak hile eta naturari, beste zer berri baten atari, hala izango ote da. Bidetzen beti laua, eta galdu naiz lantzean, irakurtzen jakin behar, pistak bide gurutzean. Ederragoak ziren bazterrak, hango bide lagunei eskerrak, ikasi dut lokatzean. Barrura begiratu ala, tan ere buruari leiala, izan naizen bakoitzean. Loturak eta austurak, gorrotoa murinoa, hain aparte ote dauden, ura eta olioa. Nola bukatu azken egunak, bizitzen jarraitu nahikozunak, ez da ederra erioa. Naiz eduki dizudan beldurra, zuk emana dela da ziurra, bizitzari balioa. Beldur naiz herri izango den, azken unea heltzean, pausoa eman beharra, amildegian ertzean. Iluntasunak badu zakarrik, aurrera segi behar bakarrik, nireak utzi zatzean. Zenbatekoa ote da mina, gero zer datorren jakin ezina, gorputzetik askatzean. Galderaren erantzunan, jakingo dudan azkena, bitartean aziz doan, bizitzari miresmena. Unibertsoak duen zabala, argiak berekin du itzala, kaosa eta ordena. Gorputza hilotzik ez denean, zerk biziarazten du finean, nola eusten da hau dena. Itzo paperean jartzen, egoskortu naiz nirean, azken gutun hau hiletan, kantatuko den idean. Larrosak arantzak eta malkoak, sentituak esan gabekoak, errautsak doa zaidean. Laguntzar garai berrien alde, botila honen apustu talde, bakoitza bere bidea.